aste honen asteartean, Akitania Berria, Euskadi Nafarroa Euroeskualdearen presidentzia aldaketa izan zen, baina gai horri buruz aurreko astean hitz egin nuenez hori albo batera utziko dut, eta beste bi gairekin natorkizue gaur. Lehena, asteazken goizean, Innobazkeko batzorde betearazlearen bilera egin zen, eta nik uste dut gure ikuspuntutik interesgarriana plan estrategikoa izan zen. Hor egon ginen aztertzen, plan estrategiko berriaren lerro nagusiak, eta zeintzu izan diren hemendik aurrera Innobazkeri dagozkion zereginak, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sistemaren barruan. Katalizatzaile bezalako eragile bat dela esan dezakegu. Eta ostiralean bilera garrantzitsua izan dugu, egin dugu, Unibertsitate Sailburuordetzaren lantaldea gure aldetik, eta EHUko errektore eta bere taldearen ordezkaritza bat bestaldetik. Eta bilera horretan adostu dugu datozen hilabeteoterako lan plan bat. Haien proposamenak, beharrak eta etorkizunari begirako asmoak nola baita esatarren batu edo bateragarri egin plan unibertsitarioarekin. Aurten prestatu behar dugu datorren 4 urteetako plan unibertsitario, unibertsitate plana, eta adostasun horretara heldu gara. Haiek identifikatutako beharrak eta ezarritako helburuak alde batetik eta gure politikak bestalde batetik bat egingo dute plan unibertsitarioaren baitan. Eta horrelaxe bukatu da astea.